Egun ondan noi. Gaur maiatzak 19. Gaur emango dixau bukaera ez dakit esaten esan behar dan, baina bueno, emango dixau bukaera zuek urtean ziar lantzen ibilizaten gai bati. Ze gai izan da hori? Energiaren gaia. Eta energiaren gaia zerren barruan sartzen da eskola agenda 2030 barruan, ez da? Oso ondo. Bueno, etorri zateona, guri erakustea ze lanketa egin dezuen, da herri osuantzako proposamen batzuk etxeare etortzen zeate urtero, eta horren, lehenengo eta behin, eskerrak ematia indezuen lan horretxio. Lanak, ez dietxen, listo, amatxu deu lana eta ja astu horrekin. Ez, enbiar dia, lan horrek goguan hartu, eta gero urte guztian ziar goguen euki. Enden zuen lan hori dana eta ekarri dezuezen proposamen horre danak praktikan ipini. Zuek eta zuek bezala geuke bai, Horren, urtero esaten deun bezala, eskerrek asko indako lan etxio, honetortziarren, eta hasiko zeate, aurkezpena etxen, ez da? Lanketarena eta proposamenena. Horren, hasiko gea, hasi aurretikan ikusiko zue, mai hau zer da? Mai hau da, herriko mai garrantzitsu bat. Herriko mai importantiena baizu ezein dan, norpean etxeko sukaldeko maixa. Hori da, mai importantieta, bakoitzantzat. Baina herri mailan, mai hontan hartzen dira erabaki garrantzitsuak izaten diazenak herri osuantzako. Eta zuek mai hontan eukitzia guretzat ere suerte handi bada, gaur igual erabakixak ez ditugu hartuko, baina bixaretziko erabakixetan lagungarrixak izango dian proposamenak bai ingo dezuezela. Horren, gu hemen goz, Inigo, Garoa, Jon eta Elena, eta ni neu, eta gu goz, udal ordezkari moduan, alkate eta zinegotziok. Eta gure aurrian do, idazkari jauna. Eta idazkari jauna ez pentsau eose batzarretan egoten da nik, egoten da batzar importantietan. Jasotzen dugu akta bat, eta gero akta horretan jasotzen dana, hor gehatzen da jasota, eta oso importantia da urrenguetarako, kontuan hartzeko. Beraz, pentsau noainoko garrantzia dakazuen. Idazkari jauna zuenea etorri dala. Venga orduan, etorri zate Samielatik, Goizeko Izarratik eta institutotikan. Zein hasiko da? Goizeko Izarrakoak hasiko dira proposamenak eta zeitzen. Venga zuen naitza. Kaixo, gu Goizeko Izarra ikastolako 6. mailako ikaslea gea, eta orain egindako lana azalduko dizuet. Herri mailan ikusi ditugun beharrak zeintzuk diren aztertu ondoren, guri egokitu zaizkigun gaiaren inguruan hainbat konpromiso hartzeko prest gaude, eta herri mailan lantzeko hainbat proposamen ekarri ditugu. Gure lehenengo proposamena da garraio publikoa erabiltzea bultzatzea, hola energia aurrezten dugu. Eta gure konpromisoak izango zian, eskola oinez edo herri guzian jutia, joan behar gehan lekura urrebado oinez edo bizikletan jutia, azte bukaera malin baka jendeak kirol partiduak, bakoitza behan kotxean joan beharrean batzia eta kotxe berdinetan jutia, eta bidaiatzen deunean garraio publiko erabiltzea adidez trena, autobusa eta bar. Nixu ganai eta oain proposamenak esango izuet. Autobusean eta herribusean presioak merkeagoak esatia, herribuseko bonuak leku diferent gehiagotan saltzia jende gehixok erosteko, autobuseko ordutegiak herrian zehar ikusgarri jartzea jendea erabiltzera animatzeko, herribusa handiago jartzea edo gehiago ipintzea jende gehiago joateko adibidez eskolara, lehendabizi herribusa non behar den identifikatzeko azterketa bat egitea,
herri barruan edo baserri auzoetan eta horren arabera geraleku gehiago ipintzea. Autobus elektrikoa martxan ipintzea, adibidez herribusa. Erantzuna botako dugu, ezta? Bai, egun ondan hoi. Garraio publikoan inguruan, hainbat urtetan dakaue mutrikun herribusa, baina azkenen gurtietan bai eindeu bere ibilbidea pixkat handitzu eta ordutegi gehiago ere jarritzu. Adibidez, ikastola altzatzeko, lehen bakarrik buelta bakarretxesoan, eta oain 3 etxen ditu, ezta? Ordu desberdina dakazu eta leku desberdinak ikastola altzatu ahal izateko. Saiakeria intzan, institutuan zortan sartzizate, 8 ere jartzeko, eta hor zailtasunak euki genitxun, eta ia urren gurtietan, ia lortzen dan, hori ere ibilbidean sartzia. Presio merkiagoa jartzia, hori aztertuko deu. Posible dan. Bonuak leku geixotan jartzia, bonuak oain momentuan dakau hemen Virginitanean eta Sabiranian, eta idea ona da leku geixotan jartzia ere, jendeak aukera geixo ukitzeko, ordutegisak ere puntu geixotan jartzia, zoain nundoz bakarrik, igual geltokixetan danon eskura jartzeko engo deu saiakeria. Herribusa seguten da, bete-bete eta ikastola? Mikrofonua biztu joan. Lehenengo bueltia ikastola juteko ez da juten hain beteta. Osea, ni jundan nahi da ez da hain bete-betin da. Eta gero goiko hemen geltokitxi juten zeatenok, bai egoten da beteta igual, ez da? Ia, buelta geixokin aldeun konpondu. Eta, zer geixo dakau? Autobus elektrikoen hori, mai gainean utziko du hori bizkate komplikabo data. Autobus elektrikoana, udala legez, Eusko Jaurlaritzak agintzen digun legez, hasi behar da erabiltzen, ibilgailu elektrikoak. Bere ibilgailu elektrikoak elektrifikatuen behar dira. Ze pasatzen da gaur egun, hori inbertsio potolo bat dela. Orduan badoz planak, egin beharrekoa daka udalak, ibilgailuak elektrifikatzen hasteko. Baina hasiko gea beste ibilgailu sinpliagokin. Sinpliago esan nahi dut ez autobus bat, baizik eta adibidez udaltzainen ibilgailua behar bada. Horrek, denborarekin etorriko zaigu, baina jakin dezazuen hori buruan dakaula, garoak esan duan bezala. Eta oain nina joan eta bigarren proposamenak azalduko izuegu. Diala bidegorriak bultzatzia eta toki batzutan luzatzia. Da gure konpromisuak izango zian bidegorria ondo zaindukeula eta erabilera egoki bat emango itxeula bidegorriai. Gero bai, bidegorrik bakarrik jungoa bizikletia eta patinetia. Eta oinezkoak oinezkoen tokitxi jutiak atela. Gero bai, errepide nagusitxik jun biharrian bidegorritxik jungo gehala, eta horrekin lotuta bidegorritxa gehiago erabiliko. Eta azkena, hau publikoantzako gai bada, jendia animau bidegorritxik gehiago ibiltzia. Ni nahieki da oain proposamenak esango izuet. Bidegorrixa zabalo da seguru ipintzia, errixan zihar leku geixotan ipintzia, adibidez Hondartzatik Oiko plaza, Kalbaixoa bidean ebai bidegorri bat ipintzia, eta Hondarrura bidean ebai, eta bizikleta publikoak alkilatzia aukera ipintzia herriko puntu desberdinetan. Eskolako 6. mailakoa urtero bizikletan seguru zela ibili behar dan azaltzeko ikastaro teoriko praktiko bat ematia, mendiko bizikleta bideak ezagutza eramateko ekintzak antolatzea, bizikletentzat eta patinetentzat aparkaleku bat ipintzia ikastolatik gertu, bizikleta konpontzeko ikastaro bat antolatzea tailerra eta gutxi eramateko, eta sentsibilizazio kanpaina bat antolatzea bidegorriak eta gehiago erabiltzeko.
Bueno, egunon, eta eskerrik asko egin dezuen proposamen honetxikan, benetan interesgarriak dira, batzuk gure buruan ere badoz, da arikea ez pentsatzen horren inguruan aberzelain, da zela hobetu, beste batzuk guretzako igual berresiak dira, osaka apuntatzen dugu eta kongo gea horrei hausnartzen eta, bueno, etorkizunea bida, gauzak ekintza konkretua proposatzen ez da. Bidegorria momentu honetan dakauna da, mutrikutikan debako bidea, badakizue, paseoa edo esaten dana, hor esan dezu ez, alde batetikan bizikletak eta patinetik alde batetik eta oinezkoak bestetik ez, separauta bakoitza bere bidetik. Hori izango litzake nik uste egokixena, baina gero errealitateak erakusten diguna da askotan, leku falta oten dela, eta adibidez mutrikutikan debako bidean, kostaldeko bide hortan, badoz eremu batzuk zabalauak dianak, eta bidegorri bat erraz aldezunak egin, baina adibidez ondarpeltz parian, badakazu itxasua, dakazu horrelako mendixa, eta do oso leku gitxi bidegorri bat inalizateko. Orduan, ordo bide bat egin da, bidegorri deitzen dizena, erabilera mistua edo dakana, eta orduan, ez dakanez nahikoa zabalera bizikletak alde batetik eta oinezkoak beste aldetikan juteko, badanak partekatu behar dugu espazio berdina. Bidegorri edo pasealeko misto bat izango dugu dela, ezta? Ez da moduk egokizena, konstiente gera, mutrikutik hande bara juten zatenean igual zuek ez dakazu erosikan, baina hor, bizikletan pixka profesionalak eta dianak, juten dianean jende tartetikan ezin eskibauta eta azkenean danak azarre bizikletakoak azarre eta oinez dijoazenak ere bai, ezta? Ordo, pixkat komplikatua izaten da elkar bizitza oinezkuen eta bizikletan artean. Hor, beste proiektua dauana jain da, eta, laizterretzen dan hori ere, da Saturraren arteko bidegorria, ondarroko bidean. Hor, egizazan bidea zabalagoa da, ematen dugu aukeria, igual, debakoa baino zabalagoa itxeko, baina, hori ere beste proiektu batzu lotuta do, eta hor do, pixkat urtietan atzeatuz dihua, baina espero dugu, aldanik eta azkarren hori ere etxia, zeba hori bai izango litzake, gaina hor bentaja badaka, eta da Saturran arte, bixi aldapaik ez dagoela. Debako bidean, edo aipatzen zen duen, Galbaixoko bidean, ostras, Galbaixoa bizikletan joteko forman omerzia, osein ezin da bizikletan Galbaixoa jun ere. Tondartzatik herrira altzatzeko ere, ostras, aldapak badoz. Baina adibidez Saturrana joteko, nahiko laua da, eta oso komodu alitzeke, bondartza, bizikletan edo oinezkun alitzatia ez da. Oda, nik uste, dano kostin degela horren biharra, eta, laster hori itxeko moduan gozen. Eta, eta gero beste idea interesante batzuk apuntatu ditugu, ikastaroak, nola, segurtasunez nola ibili, bizikletak konpontzeko ikastaroak ere antolatu, bizikletentzako aparkalekuak ere. Eliza da hemen ez dakaula otxura ondirikan, ondartzan badoz, herrigunean ez toz, eta, igual pentsatu behar da horrek ere, herrigunean, adiez, Holandara eta juten bazate oporreta hor Europar dialdea, hor tren estaziotik anerten da, beti ikusiko dezuetan, bizikletaz bete egin da, han askoz ere kultura geixo do, oitxura geixo daka, hemen ez daka indikan atzetikan guaz, eta, bajon beharrea, pausuak ematen, poliki, bizikletan erabilera ere sustatzeko. Herrixagera asko ez deula untzen, Hori da. gana da aldapatzu. Deba eta Zarautz eta horrek Donostia terrazabak dira bizikletan ibiltzeko, baina mutrikuk oso aldapatxua da eta ez da inerraza. Eta gero esan dezu ere baitxe ere mendiko bizikleta, mendiko ibilbideak. Horroin dela urte batzuk egin zen lanketa bat, eta mutrikun BTT edo, mendiko bizikletan ibilbide batzuk edo seinalizatu zian, horrelako esku horri batzuk edo folleto batzuk eratea zian, turismo belogoan zegorazko ongo dia oindikan, eta hori bado, ez dakik gero zenbat zain dudan, eta ze egoratan ongo dian momentu enten bide danak ondo ongo dian, baina hori berez, bintzat bado, Debabarrenian gure eskualde bian bado mendiko bizikleten ruta bat, hainbat ruta edo ibilbide seinalizatuta eta ipinitza padoz martxan. Eta hori zen, eta ondo eskatziz aparte, konpromisoak hartzia ez, esan dezu, konpromititzen geha, ondo zaintzea bideak, eta hori benetan importantia da. Askotan udaletxetik eukitzen deun sentsazio izaten da, gauzak etxain ditugu, ilusio guztiakin, diru mordo bagastatuta, eta gero denpora gitzen, apurtzen dia, ez dakitzerretzen dia, ez dia ondo zaintzen, eta, hori ere herritxar danok konpromiso hori hartzia, bakutza bere aldetikan, zaintzeko, eta erabilera hon bateko emateko, oso importantia da. Osea, eskerrik asko zuen ekarpenetik, eta nik uste eukiko ditugula kontutan, edo gure gogoa behintzat. Ni luar nahi, eta hirugarren proposamena esango izue dela fluorescente normalak dauden lekuetan ledargia jartzia, eta gure konpromisoak izango zian, gure etxeko bonbilak aztertu eta ledargia itxio aldau edo, eta gero, egunez argi artifiziala neurrian erabiltzia, eta beharraren arabera garri piztu arrixak. Gelatik ateratzen gehanean, arrixak itzaltzia, eta azkena, berogailua beharra dagonean garri piztuko dugu.
eta beharra ez dugunean gelatan itzaliz edo itxiz. Ni aizea nahi, eta proposamenak esango ditut. Faroletako bonbiak LED argiagaitik ordezkatzen joatea. Beharrezko farola kopurua dagoen aztertu eta kendu edo ipini farolak. Eraikin publikoetan LED argiak ipini. Eta eraikin publikoetan pasilloak eta komunak argiak zentzoriakin ipini. Ni harane nahi eta proposamenakin segiket. Etxe guztietan eta denetan LED argiak erabiltzen aldeko diru laguntzak eta sentsibilizazio programak martxan jartzea, herrian zehar eguzki plakak ipintzea energia lortzeko eta kaleko argien ordutegia garaiaren arabera moldatzen joan. Neguak lehenago piztu eta udan beranduago. Bueno, berri ere, mi esker egin dizuten beti azten zatelako lehenko konpromisoekin eta gero eskaerekin. Zentzuak lehen konpromisoak ipinea horren aurretikan. LED argisa deno dakien baik ezela da argirik efizienteena. Eta etorkizunei begira hori ematen du izango dela etorkizuneko argisa, gitxien konsumitzen doana. Beraz, udala bado apurka inbertzio horiek betetzen, baina hau da urte askotoko prozesua da. Udalak ezin deuen dan alda batea aldatu. Eta badijo aldatzen apurka kaleska, gutxo arabera, eta lehentasunen arabera dakaten argi zaharrak, inkandesentiak dianak, eta ledan ordez trukatzen. Bai kaleetan, bai eraikin, udaleko eraikinetan, eta baita adibidez futbol zelaian baitxare. Orduan... Aldezarrian ere jarri da, Gabonak aurretikan, Atxitxin kalian, Derdiko kalian. Urte batzuk, udala hori hasi izan errak egite. Aldez aurretik, udalak egin zuzatu aholkulari plangintza horrek jaso ginen ikerketa batzuk, aholkularitza zerbitzu batzuk, eta horren arabera gaude egiten pausoka, gure aurrekontuaren arabera eta beharren arabera. Orduan horrek ematen digu zen nolako farolak, zeintzu dira eraginkorrenak toki bakoitzean eta zeintzuk eman aldeuen herrixantzako onura gehien. Bai, gauzak lortu behar da udalak. Alde batetik argi nahikoa eukitzia, ez gehiegi. Nahikoa, baina nahikoa segurtasun bat bermatzeko. Hau da, udala bai preokupatu behar da, nahiko argi dagoela herritarrentzako seguru ibiltzeko herrixan. Baina apur bat gehiago ere ez. Orduan, azkenian, argisa ere, baiteko kutsadura da, luminikoa. Eta orduan, horren arira, gaude egiten gauzak pizkanaka. Aipatu ezute eguzki plakan kontua. Hortan baitza ere, udalonek badabil pausuak ematen. Ze eskatzen du eguzki plakanak? Eguzki plaka da, bebai, udalantzako da inbertzio handixa. Udala izan behar da eredugarri. Hau da, guk saiatu berria izaten eredu herritxarrak bebai animatzeko olako inbertzioak egiten. Aipatu duzute, nolan, etxeetan saiatuko zeate olako ekintzak bultzatzen, eguzki plakak ipintzea. Orduan, udala gauza berdina doeten bere herritxarron diazen eraikinetan. Baina zer eskatzen, edozein tokitan ez da errentagarrisa, zentzu honean ulertu errentagarrisa. Helburu izan behar da alden eta elektrizitate gehien lortzia. Hortako ze behar deu, adibidez, eguzki plaka behar deu, eskisa gehien jotzen duen tokisetan ipintzia. Errentagarri eta onuragarri izateko da nontzat. Orduan, badabil aztertzen zeintzuk izango liaken tokisak horri. Informazio beharra, baitza ere, hori informazioa erakunde ezberdinetatik aiatzen zaigu, eta
bai kontutan hartzen dugu, ba, hau da, udalak, adibidez, bere pantailan bitartez edo mailin, kartak bialduta, eta beste bat da udalan webgunea. Udalan webgunea tresna oso potentia da. Eta udalak, hain zuzen ere, daka zerbitzu bat laguntzen diola bere udal eraikin danak eta konsumitzen duten elektrizitatea kontrolatzia. Hau da, dakau zerbitzuak esan ikastola hau da konsumitzen momentu hauetan. Udala, hau sebea, konsumo honek daka. Orduan, hori, saiatu behar da udala, herritxarri helarazten. Hau da, herritxarrak gai izatea hori aztertzeko. Eta, hortan, zakitz, igual, kati... Inogok esan doanakin nik uste ondo jaso doala pixkat. Askotan esaten duguna, hemen kontuak ez dira izaten, aipatu ezue sensibilizazioa, otxura aldaketak, ez da. Otxura aldaketak ez dira izaten egun baten, tak aldatuta, jazta. Atzo arte modu batea eta gaurtik aurrera beste modu batea. Pertsonak gea eta kostau itxentzaku, eta gelatik azkenak artetzen doanian argisak atzetzia eta askotan topatzen gea, ez? Gelak argisa biztuta, eta, bueno, en fin, hori poliki lortzen di joazen gauza dia, eta horrean udaletxean ere, lehen aipatu dia zen kontuak, argi aldaketak eta kaletakoak eraikin publikatu. Beiratu denok, tetxoa, zup, zeik uste zue? Argi asko biztuta eta asko atzen da, ez tozatzen da, funditxuta doz. Orduan, berrota boz, jone kontatu itxu. Orduan, honek ere aldatzeko dakauz. Hau da, adibide bat, zuen proposamenak ere, egunerokotasunean eukiko doan arreflejua. Kaleko argisak aldatzi ere, hori ez da egun baten, tita, venga, gaur aldatukeu eta ia danak aldauta. Atzetikan datorren kontua, samikolia pasialekukuak aspaldi, ez da izan bat urte, baina aspaldi aldatu zian, kaleka dijuaz, ez, pun. Bueno, gitxika, herrixan badijuaz aldaketa horreganak etxen. Otxura aldaketetan, zeuek ere oso importantia zate. Zabiela juten zaten ian, oan ja komunetan uste eta hura dakaula, ja prezetak argisa bakarri biztutzen da, sartzen ganian. Baina zabielen zenbat eta zenbat aldiz gatu dia komuneko argisak biztuta, askotan, ez zuen kulpaz, zuen kulpaz, gure kulpaz, danon kulpaz. Komunia jun, komuneko bueltiain, erten, da, astu. Bueno, gauza horietan danon konpromisua eta danon biharra du. Horrean, danon artian urte batzu barru, mutriku obio bat lortuko dugu. Venga, segi! Amatxu dezu, ez da? Aldaketa bat ingo dugu. Beste ikasu bat dugu. Kaixo, gu Xerrita Olatzia, Mutriku BHIko lehenengo mailako ikasliak, eta ikasturtean zehar energiaren inguruan egin lanketa azaltzea datoz. Egindako lana izan da herriaren argiterian, garraioaren eta energia iturrien erabileren inguruko azterketa. Zailtasun batzuk izan dugu, gaiak konplexua iritsi zaigula eta herri mailako energiaren erabilera nolakoa den jakitzea zaila izagula. Nina Iuxer eta indegu hiru konpromisu eta diala lehengoa da argi erabileraren inguruan herritarrak sentsibilizatu, bigarrena garraio elektrikoa bultzatzeko kanpainak egin, eta azkena energia berriztagarrien erabilera bultzatu herritarrengan.
Lehenengoa dala argi erabilera murrizteko egin daitezken ekintzak, izango ziala argi limitadorea jarri eraikinetan eta argitzaldiak edo antzeko ekintzak egin. Hori ipinegu, pentsau gabe. Diot, argi xajunezke hori etxian kandelak eukitzea ere importantia dela. Ikusi nonean raruentzaten, hau zebe izango da kandelena. Eta zan, klaro, argi xajuten bada, importante. Venga! Bai, lehen hasi nahi aipatzen, esan dezue zailtasunak euki zinutela jakitzeko konsumoan inguruko gaitzak. Hori da, lehen hasi nahiena azaltzen, hori dakau helburu bezala, hori hobetu behar dugu. Osea, saiatu behar gara, udalan webgunean edozein herritxar, edozein momentutan, udaleko, udala bakarrik kontrolatzen dugu udaleko eraikinak. Jakitzea, zen nolako konsumoa daun bakoitzean. Badibez neguan, behar bada egon da toki baten, konsumo gehiago, kalefazio behitxio. Hori jakitetik, hori informazio hori lagungarri izango zen, zuen kasuan. Hori apizkate, baina hori egingo da. Hori, zerbitzua badakau. Eta gero, bueno, segi. Ez bai, komentatu dugu limitadoriak edo sensoria jartzean inguruan, beraz ez gara errepikatuko. Pare bat gauzatxo honek lotuta. Garraio elektrikoa aipatu dezu ez, garraio elektrikoaren erabilera bultzatzea. Ez, baina aipatu dut dugu ez, aipatu dugu. Garraio publikoana. Ez, esan, hori, bueno, amendikan bi ekintza edo badozela aurrekusitza edo inbiarrekuak, udalen partedikan, bada kotxe elektrikoentzako errekarga puntuak hori gera dator? Ah, bale, eta, bale, bueno, listo, gero. Bai, bigarren proposamena zen garraioai buruz, elektronina jartzia Goiko plazako parkinean, kotxe elektrikoak erostia diru laguntzak emanez, eta udaletxeko kotxeak elektrikoak izatea. Bai, aurreatu nahi, justo horretxein nahi erantzutzea. Ez, hori da, aurrekutxea dagoela errekarga puntuak eta gainean ikuste hemen, zailtasunak egondia eta, baina asmoa badu danoko dako asmoa. Bai, fonda berria parkelekuan jarriko dia. Bai, ipintzia kotxe elektrikoentzako rekarga puntuak. Bi punto jarriko dia. Bai, mutrikun momentuz bakarkan arbe hotelian doz. Bertako klientientzako, baina herrixan ez autoelektrikoentzako rekarga punturik momentu hontan. Eta hori bestia egisa da, udaletxek badak hainbat kotxe, hainbat kamioi, brigadak erabiltzen duena, udaltzainak erabiltzen duenak, eta momentuz bater ez dakau elektrikoa dana. Eta ja legiak obligatzen digu elektrikoak batzuk behintzat elektrikoak izatea. Osea, horrege, aurrera pausoak ematen junbiarko gera. Eta gero bestia murrizketan esan dezuenak, beti pentsatzen dugu argi murrizketa detektoria jartzea bakarrekan, baina hori bakarrekan ez da. Aurreko urtean, Europar Batasunak hartu zuen neurri batzuk, batez ere Ukrainiako gerrak eragin da, krisi energetiko bat egon da, ez bakarrik elektrizidadia, baizik eta gaza eta petrolioa, eta gasolinak ere ikusi dugu zela prezioak altzatu dan, eta dana. Eta horri lotuta hartu zuen neurri batzuk, energia konsumoa eta lehengaien konsumo murrizteko, eta izan zen, erekin publiko guztietan, berogailu edo kalefakzioa mugaba jartzean graduetan, eta udasazoian, aire egokitua, edo aire kondizionau bai, ere mugaba jartzea 19 gradutan. Hemen horremeste aire kondizionau ez dakau, ez dugu horremeste beroitzen da, baina leku askotan da, Josebak esaten zoan, alkatiak esaten zoan, oitxurak aldatu behar diala, eta resistentziak erauten diala, justo, lako neurri bat hartzi harren, energia murrizteko, egon dia grebak, egon dia langileen protestak, bero pasatzen zeuela lan lekuan, hotza pasatzen zeuela, eta, izaten dira erabakixak errazak ematen duenak, baina gero atzetikan, euran zailtasunak edukitzen duenak praktikan jartzeko. Bai, eta aipatu duzu nahi hone kotxe elektrikoan inguruan, adibidez, brigadian kotxia, barekizu zeintzu dian brigadakuak? Bai, kalian ibiltzen dianak hainbat eta hainbat konponketa etxen eta bedarra moztutzen. Horrentzat nahi zan aurten furgoneta bat ekarri eta elektrikua, baina kotxiako indikan ez toz prestatute ez dake potentzia nahikua. Orduan, erabaki da, aurten elektriko ez ekartzea. Baina, udaltzainak ere, behar deue kotxe berri bat, epe motzen orduan ia urrengurtian elektriko aldan ekarri. Eta gero, segun noi hemengo batzuk ikusi txeukik ezue. Gauza bat udalak enbiar dena, baina beti ere
herri moduan eman behartzakoz erantzunak, olako gaixai, ez? Eta herri mailan udalak etxen deu alde batetik, baina herritxarrak bere aldetik ere etxen ditu gauzak. Eta horrean, naiz da mutrikun kargadoreik, hau da, ze izendaka, Elektrolinera. Elektrolinerak, hori, denporiakin ikasik eguitza ere, elektrolinereik espalin badakau guk eremu publikoan, baina garaje pribatuetan eta badoz, esan dut, hainbat herritxarrek, kotxe elektrikoa ekarri daue, eta adibidez, gure garajean, gure etxeko garajean, bi alako entxufe badoz. Horren, herritxarrek ere badijuaz poliki-poliki horretan, ez da? Eta diru laguntzena beste kontu bat, udalak herri mailan diru laguntzak eta matetxu, eta bueno, udalan diru laguntza horre jendiei anima, etxeio, baina udala baino goro, adibidez Jaurlaritzak, ordo erakunde bat, ebe, zautzezue, ebe, entzutia, entzungo zen duen, Ente Basko de la Energia, energiaren euskal erakundea, uste dudala, ez? Bueno, horrek ere diru laguntzak ematetxu, kotxe elektrikoak eta ekartzeko orduan, bueno, nik uste, eta lege bat ere, Inigok eta Jonek esan duen bezala, lege bat ere badakabor, da, bueno, gitxika, badijua ze olako gauzak, ez udaletxitik bakarrik, goragoko erakundietatik ere bai. Venga ba, animo, zaitxuko zue, bai. Eta azken proposamena izango zen energia iturri berriztagarriak, eta auto elektrikoak erostera lagundu, energia berriztagarrien informazioa etxera bidali, olatu energia herrian erabili, egozki plakak etxeetan jartzen lagundu, eta gexoz baina, eta kalaputxiz bidez informatu, eta aurkezpen informatiboak egin eta kartela jarri, eta hori zeinekin gozoan gizartiak. Bai, alkate gai... Bai, autoelektrikoa gerozi nahi duen pertsona. Beraz, pizkat, haundi gelditzen zaigu diru laguntza zuzenak herritar bakoitzek eskaintzia. Etorkizune begira ikusiko dugu bideak irikitzen diazen horretarako ere. Behar bada, legiak ere aginduko digu horri bideratzea. Hoi momentuz ez. Eta, bueno, gero, energi berriztagarrien informazioa etxera bidele. Bai, bueno, jasotzen dugu zuen proposamena eta aztertuko dugu nolan helarazi. Gero eta gauza gehiago daude ateratzen energi berriztagarrien erabilpenaren inguruan. Sortzen nahi dira, dakizuten bezala, komodidade energetikoak. Eta udare bai bado lanketan horren inguruan. Olatuko energiaren erabilera. Hor, aipatu behar da, olatuko estazioaren energi guzti hori egiten dana da, sare nagusira sartzen da. Osea, mutrikuk ez daka gaitxasuna esateko ez. Gu nahi deu, momentuz behintzat, behar bat etorkizunean bai, baina momentuz ez daka gaitxasunik esateko gu nahi deu energia hau herrixan gelditzia. Osea, sartzen da sarera eta saria da infinito aiatzen da. Orduan, hortikan erabiltzaile bakoitzak ez daki nundikan aiatzen zen, bere energia nundikan datorren, ez dakigu. Eta eguzki plaka etxeetan jartzen lagundu, ikusiko da. Eguzki plakan kontua, oraindikan nahiko garesti da, baina don merketzen denborarekin. Eta behar bada, etorkizune begira, da gauz bat aztertzeko. Edo nun ezin dia ipini eguzki plakak, osea, ze azkenean ez da bakarrik dirua behar dezula, baizik eta behar dezu toki bat horrek ipintzeko. Orduan, ikusiko da bideak irikitzen dira zen. Eta, gutxe gora bera... Bai, jasotzen degula, informatzia jasotzen degula, dudarik gabe. Kaixo, gu gara Laura eta Mikel gara, 6. mailako ikasleak eta Samielatik gatoz.
Agenda 30 barruan urtero egiten ditugun ekintzez gain, aurten energia eskuragarria eta eskutxatzailea landu dugu, eta honekin lotutako hainbat ekintza burutu ditugu. Herriko argiteriaren azterketa, mugikortasunaren azterketa, ikasleak nora etortzen dira ikastetxera, autoz, oinez, oztopo arkitektonikoen azterketa, herriko mugikortasunaren azterketa eta abar. Bueno, Mikelek esan duan bezala, Zamiera ikastetxean garraioan erabileria landu deu, eta ikusi ikasle asko kotxe partikularretan juteiala eskola, eta hola kutsaduria handitzu bitzen dela. Eta herriko autobusa ez do hiru ikastetxean ordutegi eta egokitzuta. Ikasleak eskolara nola etortzeian aztertu dugu eta honek dira emaitzak. Eskolako ikasle danak 164 oinez, 123 batzutan kotxez, eta 113 beti kotxez. Gero, ikastetxeko irakasle eta langile ez dian irakasleak 165 oinez, eta 135 kotxian, eta azkenik LH5 eta LH6koak 174 oinez, 117 kotxez eta 109 batzutan kotxez. Orduan ondo do, baina alda hobetu, ikusten bezala. Gure konpromisoak dira aldan neurrixan eskola oinez jutia, oain arte gehienetan indon bezala. Kotxe partikularra erabiltzia pasaran berdin hortik pasabihar bada, autobusan erabileria arduratxo itxia eta familixai autobusai buruzko informazioa zabaltzia, orduteixak, geltokixak. Eta gure proposamena da autobusa 3 ikastetxeen orduteix eta egokitzia. Bai, lehen ere erantzun dugu Goizoko Izarrakoak egon dianean, eta ikastolarako jarri dugu 3 bidaia goizia, baina oraindikan instituturako eta Samielakoa aztergai edukiko genduke. Horretaz aparte, batzuk kotxia jongo ja, baina batzuk landeremuan bizi dira. Hemen zenbat zuzte landeremuan bizi zeatenak? Baserrixetan eta auzuetan eta 6. Zuek kotxitan etorriko zeate. Ezta, gurasoekin. Hori ere beste puntu bada aztertu beharko litzakena. Adibidez, azkenengo 2 urteetan udan bai ipini dugu kanpinetatikan eta herrira eta hondartzara eta jendia jeitsi ahal izateko. Eta horrek landeremuan ere badoz eta urrengorako badakau beste puntu bat aztergai. Lehen aipatuta bezala, aztertu dugu pobrezia energetikoa eta kontura hogea beharra dakaten familia askok ez duela ezagutzen energia berriztagarrien inguruan eskaintzen dian dirulaguntzak. Familia asko naiz eta biharra izan ez diala udaletxea hurbiltzen informazio eta laguntza eske. Pobrezia energetikoa herrixan dagoen errealitatea dela eta energia kontsumoa murrizten ez badeu planetan etorkizuna kolokan jartzen dela. Gure konpromesuak dira, familiakin bitartekaritza lanak etxia, udalak emandako informazioa zabaldu, eskaerak etxeakoan laguntza eman, ikastetxean konsumo elektrikoa naiz eta egokisa izan hobekuntzako neurri batzuk hartu, lehergisa jarri, geletan kontsumoan arduraduna jarri, energia kontsumoa murrizteko sentsibilizazio kanpaina egin. Eta udalai proposamenak dira, eskura dozen dirulaguntzen berri ematia ikastetxeai, honek familisai helarazteko, eta herri mailan sentsibilizazio kanpainak etxia. Bai, proposamen interesgarriak dira benetan. Egiz esan, laguntza bihar dauen familisai danai eskaintzen zako laguntza, bai izan energiantzako edo bestelako biharretarako, inoi ezako lagatzen laguntza gabe, baina askotan gertatzen dena da, jende askontzako udaletxe etortzia
diru laguntza bila gogorra itzen da, ez, bador, ez dakit, lotza puntu bat edo ez, eta jende asko igual biharra ukiare eta nahiz eta diru laguntzak eskaintzen dian, beste pauso hori ematen udaletxe etortzia diru laguntza horrek eskatzea. Nik uste hori danok normalizatu egin behar deula, diru laguntzat eskatzia ez da gauza txar bat, danoi momentu puntual baten gertatu altzaiku gura berera mateuki eta biharra ukitzia, eta normaltasun osoz, geure eskubidia da, hortako pagatzen ditugu gure zerga, gure impostuak, bizitzan momenturen baten biharra baldin badakau, administrazioetetik eta ere laguntzeko ez da. Orduan, energiantzako ere, argindarra pagatzeko, berogailu pagatzeko, ematen dira diru laguntzak biharra dakaen familisei, eta esan behar dena da, hori zen, biharra dakaenak benetan etortzeko eta lagunduko zakuela, eta ez lotzatzeko, eta hori da. Baina, ikastetxen bidez ere, informazio hori larazti ere, ideia hon bat izan leike. Guk aztertu gai hau, ikusi umiak jolasten duen toki batzutan, ez dagoela argitzasun handirik, eta neguan, goiz iluntzen doanian, ez dagoela barruko jolastokirik, eta orduan, kanpuan jolasten dugunean, eremu batzutan, argi falta hauela. Guk hartzen duen konpromisua da, herriko argiteria zaindu eta matxuratuta daudenean aditzea eman, eta gutxi argiztatuta dozen eremutan berri emati hau dalai. Eta proposamenak dira gune hauek gehiago argiztatzia, Goiko plazako parkeko altzealdea, Sabanika aldapa, San Agustin kalea beste batzun artean, barruko jolaslekua edo jolasleku estali bat jarri herrian bertan, gainako frontean edo Goiko plazako parkian, eta matxurak edo kexak daudenean alden azkarren konpontzea. Bai, lehenengo eta behin eskerrik asko danoi indezuen lanketa txikan eta ekarpenen txikan. Benetan di interesgarriak eta. Argi falta ipatu dezue puntu batzutan, eta azkenen gurtetan bai ibiligea bentsat argi gutxi edo puntu beltza dozen lekuetan argisa jartzen, baina, zok esan dezun bezala ikusten badezue matxuratuta dozela edo, abizatu, gu horretako gozeta jasotzeko eta erantzutzeko. Aterpien inguruan. Ia, aterpe berri bat ingenduna ondisa, nunintzan, oindala pare bat urte edo iaz? Ikastolan beko patixuan. Hemen udaletxe atzian ere, pinponeko mai berri bat jarri deu eta aterpe txiki bat ere jarri deu, bai zuentzako, bai helduentzako eta bihardoan danentzako. Horretaz aparte oain gabiltzamen Goiko plazako parkian ere obran, eta parkian ere baten ere aterpia jungo da. Oaingo hastian edo urrengo hastian ikusiko dezue aterpetsua. Eta gainaneko frontoia ere badakau, hori ere bada asmua aterpea handi bat etxeko eta erabilera anitza emateko gune horrei. Horre arazue onda, horre gainaneko fabriki hontzan, eta lurrak kutsatute ondat, hori aztertu behar izan da, eta azterketa hori egin da, eta ia, epe motzian, urrengo hilabetietan, obri aldan hasi eta aterpe ederre bat ere eina aldan bertan. Eta gero matxurak aipatu dezue, eta ikusten baldin badezue argixak apurtuta, edo banko bat apurtuta dauala, edo bedarra luzia dauala, edo beste edo zertarako, jarri berri deu, azkenengo hilietan, ez dakitxe zautzen dezuen aplikazio berri bat, batematek ezautzen deu, linea berdea izena dakana, eta seguru mugikorra geixono dakazuela, baina mugikorra danarak eta aplikazio hori aldezue jarri, ikusten baldin badezue herrixan zeo zerra apurtuta dauala eta zeo zerren biharra dauala, aldezue argazki bat atea, eta segitxuan udalak jasoko leuke. Bai, eta udalan partetikan erantzun bateko zendukete, konpontzen do, edo konponduta dauanean ere, zeuen mobilean jasoko zendukete, ja konponduta dauala. Hori dago nahi deuna, herritxar danon, eta zue danon partetikan laguntzia, guzteko zer dauan apurtuta edo zer dauan biharrian, udalakola alik eta erantzun azkarrena eman alizateko. 2023-2024 ikasturtean ikastetxe danak eta udalak batera aurrera eraman nahi dugun proposamena hau da.
bero etxen doanean berogailuak itzaltzea sustatzeko YouTubeko bideo bat grabatu eta argibideak eman sentsibilizatzeko. Noiz da kastina? Kastina enbizue? Hostipa, YouTubeko bideua eta, dios. Ez, ida oso ona. Institutuan, ondala urte batzuk ere, egin zituen olako bideo lehiaketa bateako, edo YouTubeko zea bat, ez? Eta okerrezpanabil beldur barik edo, ez? Emakumean zain inguruko zoze ustet izan zala, eta bueno, hartu zonarek herrixan bere garrantzisa. Horren, olako gauza ezberdin batekin, sentsibilizazio aldetik eta asko lortulik ez da. Orduan gauza politxa da. Planteatzen dezu datorren kurtzuan etxeko, hau, bideo hori. Hor politxe izango zen, ez da pentsatu dezuen bat etxea, baina bat bite 3 ikastetxe balin bazozte, 3 bideo. Ikusikoa, nik esan. Ez dakipa. Zela, bideoan asuntori zela pentsatu dezu, ala guandikan ez da gazue pentsauta. Ez da gazue pentsauta. Pentsatuko dugu. Nik aholku bat. Irakasliak ere sartu. Bideoan agertzeko. Beti atzian gatzea eta sartu bideoan. Hala, irakasliak ere. Bai. Ja, bueno. A ber, etxen den zoze. Bueno, nik amatxo berretik, Jon, Garoa, Inigo, zeuek ere ontzate gauzak esaten, ez da izoze geixo, nahi dezuen gehitxu. Ez dugu esaten, baina honek ere bideoa apunto dengo, ikusi gezue. Danon hartzen nengo dugu bideo eder bat. Esan dakua, eskerrik asko, eindako lan itxio, etuarri zeatelako ere bai, eta zuen lanketa hori gurekin partekatziarren eta eindezuen proposamen guzti itxio, eskerrik asko. Horko asko, danak jasotzen ditugu, gero ez dakit danak gauzatuko dian ez dian, baina oso kontuan hartuko ditugula, bai. Lehen izan dizuetena, gero ere, bazkalduin biezue, oain betekaraiketa sartu. Poliki-poliki ertengo dugu hain danok, eta udaletxe azpixan,